amabi urtekin edo san nion gurasoei, nik abokatu izan nahi dut. Bai, bai, unibertsitate pribatuan ikasi dut. Deitzen ziaten labatasuna. Militante politikoa gazte-gaztetatik. Proposatu ziaten eskola ematea euskaltegian bertan. Baina kurtso horretan bertan, hasi nintzen ba, presoen asistentzian eta defentsan lanean. Estatuaren apostu itzela, beldurra, izua, minaren bidez, basaiatzeko oroar ezkera bertzalea, apurtzen zigogorrak, trataerak gogorrak, dispertzio. Auzitegi nazionalean, tratatu gaituztela beti etxai moduan. Igual 87tik nik ez dut atxilotu bat epailearen aurrean asistitu. Guk ere egiten dugu koipe pixka bat. Holako gauza guztiek ez eragiteko. Euskal preso emakumeen egoera hori da. Oso sakabanatuta eta oso bakarrik. Eta hori oso arriskutsua da. Hasta egiten bat urte dara matzadia laurin honetan eta egunero pentsatu dut, bueno, eguzkiatako du. Ba ikusten duzu, gaurkoan Iruñan eta gaurkoan norekin sukaldatuko dugu, ba Amaia Aizkorekin. Bueno, bera prest baldin badago. Amaia prest. Prest egon behar, gero ikusiko dugu. Ez da nere. Zure pasioa ez da sukaldea. Esan dit lehenago marroia dela beretzat hau. Bai, eh? Hoxe bai dela. Baina, bueno, eginen dugu hola lagun arteko sukaldaritza. Eginen dugu janikabikabeko zerbait. Hori da, hori da. Gauza bat erreza, simplea. Hoxe, bai. Eta azteko erosketak egin barko ditugu. Egin behar ditugu, bai. Erosiko ditugu xerra batzuk, txalzerra batzuk, oliba batzuk eta tomatea. Eta horrekin egingo dugu platerra. Xerra, oliba eta tomateekin? Hoxe. Bueno, hori ere ez da osa arrunta, osa que... Nere amatxiren plateroaz. Bueno, eta gu probatu. Bai, hoxe. Venga, gauzen erosketak egin. Bye. One day is fine and next is black. So if you want me off your back, well come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble. Decisions bugging me. Indecision, they molest us. If you don't want me, set me free. Set me carelessly grumbling. Exactly whom I'm supposed to be. Don't you know which clothes even fit me? Come on and let me know. Should I cool it or should I blow? Should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble. And if I stay it will be double. So you gotta let me know. Should I cool it or should I blow? Should I stay or should I go now? Listo, ez? Ikusten zaitut super lasaia, baia. Egunero ordu pila sartu dituzun lokaldean. Bai, bai, pila. Hau da nere elementoa. Hau da nere elementoa. Ba, sentitzena ez hemen. Bueno, baina lasai bat zaude. Bai. Igual da horregatik, nola ez da, zure egia esan ez daukazu presio hori. Hau bai egiten dudala askotan etxean, eh? Egin behar duzuna, bai. Eta badakit erresa dela. Horregatik egiten duzu. Hori da. Lehen erosketak egiten ari ginenean, komentatzen zenun, zure etxean ez direla egiten errezeta luzeak. Hoi da. Horre eginen dugu Azkari Azkarra, amatxiren xerrak esango zuz, tomatearekin da olidekin. Eta olidekin. Nahi duzunean, zu hasi zaitezke, lanean. Aberaz matzen dugun zuekin eta... Ah, bueno, hori ja da beste misterio bat, ez? Baina, bueno, nik uste
honek ez daukala... Misterio handirik ez du izanen? Ez du ematen, ez du ematen. Vale, eta egin behar duzuna zer da, hasieran tipula... Pues, tipula apur bat, niri ez zaidalako gustatzen tipula asko, eta orduan tipula pixka bat eta baratzuriak olio pixkatekin, eta gero tomatea, xerrak bota, eta xerrak fina. Bai, eskatu dizkiozu transparentea. Transparentea, gori da, gardena. Ikusi behar da, amonak ez dut nuen, ikusi behar da Paris. Ah, bai. Eta nik uste garaia haietan ere oso garestia izango zela haragia, eta orduan pues, ziurrazki izango zen. Ez, rezeta hau egin behar da oso haragi, oso xerrak mekin. Eta bueno, horrela merkea guateako zen. Claro, claro. Eta gero amatxik, amonak esaten zuen beti, ez da haragia tomatearekin. Ez da tomate haragiarekin. Alegia, bota behar zela tomate gutxi. Baina, bueno, guk pixka gehiago botatzen dio. Bai, horrela gero ogiarekin takatakatakak. Bai, claro, horrela egiten du betetzen du gehiago. Eta gauza bat, Amaia, bai, azeitunak erosi ditugu, baina erosi ditugu ezurrakin. Bai. Ni gauza bat aitortuko izut, ezurrak iresten ditut. Ah, bai, eh? Bai, azeitunen olia da, eh? Eta omen oso ona gero liseriketa egiteko. Bai, da. Baina, claro, badakit jendeak ez ditula jaten, normalean, eta horrela jarriko itxezu oso osorik? Ez, zuritu behar ditugu. Izango balia bezala frutatxoak zurituko ditugu. Ah, bale, bale. Amonaren garaiko errezeta da, eta orduan ezurri gabeko olibak ez ziren nire izango ezagikoak, ez merkeak. Eta orduan egiten zen zuritu. Orain erosi daitezke ja ezurri gabe, edo? Bai. Baina, ja, oitura... Lan pixka bat egiteko, ez da? Bai, oitura hau daukagu eta platerrean... Zapore ezberdina dute, eh? Naiz eta marka berdina izan, ezurrekin edo ezurri gabe... Zapore ezberdina dute. Nik hartzen dira, bai. Baina, bueno, gero egia esan gizoan antzeko geratzen da. Baina honek badu bere ez dakit, da pixka zeremonia. Jose, egin dugu zeremonia, eta egin dugu pixka bat omenaldia zeremonia. Amonare, oixe, ez? Bai, bai. Oso, ongi. Bueno, Amaia Izko, hemen da zaitugu, normalean ikusten zaitugu oso seria gainera. Eta gau, irria ezin kendu zabiltza. Urduritasuna izango da, sukal. Bai, ez da urdurit. Lapikoen aurreko urduritasuna izango da. Baina Amaia Izko ezagutzen dugu batez ere zure ofizioagatik. Eta zorionez edo zoritxarrez, zure lana oso denok ikusten dugulako. Bai, bai, hola da, hola da, bai. Nola esten da Amaia Izko? Zuzenbidea ikasten Nafarroko Unibertsitate Publikoan egintzen duen, ezta? Pribatuan. Ah, pribatuan? Pribatuan egin. Ah, pribatuan. Pentsatzen duen... Nibidea, txiki-txikitatik lehenun abokatua izan. Gora, amabi urtekin edo san nion gurasoi. Ik abokatu izan nahi dut. Egon zen jaleo bat familian, bueno, osaba baten oinordetzarekin, eta gauzak ez ziela ongi egin, eta hor diru bat kaldu zen, ez? Bai, pues, momentu hartan pentsatzen, jolako gauzetarako ze ona jakitea, ez? Eta orduan erabaki nuen abokatua izatea. Gero, bai, pues, institutua abokatu eta oso argi neukan eta hasi nintzen. Galdu nuen urte bat, joan nintzela, bueno, galdu ez, joan nintzelako Irlandara, inglesa ikastera eta duan hasi nintzen, institutua abokatu eta kurtsorretan bertan ez, urrengo kurtsoan. Eta bota nuen eskaera, hemen hori hendik ezagoen Unibertsitate Publikoan zuzen biderik, eta bota nuen Zaragozan eta Donostian, eta Opusiko Unibertsitatean, eta hemen dik erantzun ziaten lehenago. Eta urte beteia galdua nuen ezkeo, ezin nuen beste bat galdu, ezin nintzen arriesgatu eta hemen hasi nintzen, eta gero ia hemen dik ezin mugitu. Bai, bai, Unibertsitate Pribatuan ikasi dut. Eta Unibertsitate Pribatuan, karo, noiz ze urtetaz ari gara? Pues hasi nintzen, 80-an. Eta zer moduzko giroa? Pues egia esan, hasi nintzen jaisten, lehenengo kurtsoan, pixka bat, eta gero ja, berean ikusi nuen gure ez dela nirea, eta karrera hau atera zitekela nire kabuz ikasten. Eta guan, unibertsitatera jaisten nintzen egitera azterketak, eta, bueno, bat ziren gero ikasgai batzuk, alabe arrezkoa presentziala ziren, ahozko probak ditu zielako, pues igual astean behin, edo, bueno, olako jarraipen, edo finanzieroan, olako, baina bestela, gainontzeko guztian ere kabuz ikasten nuen, Orduan etzen un harreman handirik bertan ikasle ziren haiekin, ez da? Bat ere, lagun batzuk egin dituen, lagun honak, horrendi mantentzen ditudanak,
Bizpairu, eta kitxo. Bueno. Gainera, gai dai hartan nuen itxura, pues, hile morea, piercingak ez dakitzen, ja. Janskera daiko hola, eta baina ez nuen asko pegatzen, ez nuen claro, asko. Bai itxura gati, bai pentsakera gati, bai. Pentsakera ja, bai, deitzen ziaten la batasuna. Claro. Nira gutxitan jaisten nintzela, baina deitzen ziaten la batasuna. Beti izan zara pixka bat, zure ofizioaz gain, militatzen egon den pertsona bat, eta azkenean horrek ere, eta gaine, bai, protestonika hutsa nintzen, eta militante politikoa gazte datzula ditu, bai. Horatik. Eta gero ja, hasten zara, karrera bukatu, eta segituan hasten zara lanean, ez? Bai, ja. Oso goiz. Bukatu nuen karrera 1985. Bai. Eta urte horretan bertan, bukatu nuen AEKan, bueno, pues, euskara ikasten, egin nuen 8. urratza, AEKan, bukatu nuen ekaina, eta uda hortan egin nuen sakontzen ikastaro bat, bai. Eta orduan proposatu zidaten eskola ematea euskaltegian bertan. Bai. Eta bai, gustatzen zitzaidan pila, eta hasi nintzen 1985 irailean, karrera bukatuta eta berehala hasi nintzen AEKan eskola ematen, baina kurtso horretan bertan ja engantzatu ninduten besterako, eta ja hasi nintzen ba, presoen asistentzian eta defentsan lanean. Bi gauzak hola, partekatu dituen kurtso horretan, pixkatero mena izan zen, baina, bueno, hasierak ziren, ere zen oso intensoa, eta ekainan ja, 1986 ekainan, AEKa utzi eta buru belarri jaso. Abokatu lanetan, auzitegi nazionalean, eta aldea dago, Pues, eta badakit ibili zinela ere bai. Dantzataldean, ze orain gaude hortzadar dantzataldearen elkartean bai. Eta hemengo dantzaria izan dako zara. Bai. Ze garaitaz ari gara ere bai, abokatu zinenekoa edo lehenagokoa. Ba, sartu ginen atzo, begira, elkartu ginen kuadriakon artean, eta guztakit, zergatik gogoratu genuen, eta amabost urtekin. Kuadrillan, ez da zu bakarri sartu zinera, baizik eta ja kuadrillan. Sartu ginen, neska, orduan neska kuadrilla ginen, bakarrik nesko. Eta sartu ginen, kuadriako gehienok, eta hemen elkartu, hemen ezagutu genituen, hortzaren ezagutu genituen, gero gure kuadrilla osatuko zuten mutilek. Bai, eta oraindik kuadrilla mantentzen dugu. Bai. Osea, que hortzadarrek badu zure bizitzan ere tartetxo. Bai. Oso garrantzitsua eta parranda itzelak egin ditugu. Aitzakia zen dantza egin, bai, baina gero parrandetarako zu gainera aldezarrean bizi zara. Bai. Betidanik aldezarrean o maia? Pues txiki-txikitan Donibane auzoan bizi ginen, baina berehala nire gurasoek erabakitzen bueltatzen aldezarrera. Eta pues berehala 10 urte dituenetik edo aldezarrera. Orain bizi naizen etxera. Bai. Eta zer dauka aldezarrak Iruña? Ze entzun izan dute ere beste gonbidatu batekin egon ginenean, Patxi Uarterekin, Zaldieroa marrazkilariarekin. Berak esaten zuen bere lehenengo herria aldezarra zela. Eta bigarrena Iruña. Bai. Hori esan banun herritxo bat dela eta bat txikia da, jende oso, bada, biziko bagina bezala herri batean, ez? Eta denak ezagutzen, dugu elkar, ematen, osea, babes toki bat da ere aldezarra, eta umeak daukagun ontzat, ze umeak dabiltza aldezarretik, herri batean egongo balia bezala, eta nik askotan esaten diot guratzen esemeari. Bueno, apuroren batean ikusten baldin baduzu zure burua, begiratu inguruan, eta ezagutuko duzu eskolako beste aita ama bat, eskatu laguntza, edo dendaria, edo... Herri bateko gira da. Ba, nire gustatzen zait, txetik ateatzea eta jendea gurtzea. Bai. Egunon, bai. Izena dauzkate, gainera. Gau sartu ara bezala, arategian sartu, eta Andoni zen, ez da? Andoni, eta Andoniekin kristan harremana, edo, bai, nik oso tarte txikia daukat etxetik lanera, zuzen bulegora noanean, baina hori jende askorekin, pues, dendariekin, eta zagitzer, agurtu, eta, bueno, mate izu bizi poza, horre. Bueno, Amaia, hitz egin dugu pixka bat, zure, bueno, zure Iruña, zure hortzada, zure huergat, baina gero sartzen zara buru belarri, zuk esan duzu, presoen defentsako lan horretan, bai. Urte asko dara matzen zu hor. Pues, 1986. Pentsa, eta... 1986. Hori, hasi zinenean egoera bat genuen, orain beste egoera batean gaude, bai. Suposatzen dut, beraien barrukoen egoera ere, aldatuko zela zeharo. Bai, oso fase desberdinak bizi izan ditugu. Ni hasi nintzenean, esango nuke oraindik
gogortasun osoa etzela somatzen. Osa, ja, hasten zen ja, nolabait, bueno, markatzen, ez? Baina gogortasun osoa ondoren etorri zen, ez? Eta, bai, zentzu askotan, ez? Zigor gogorrak, tataera gogorrak, dispertzio, bortitza, tortura latzak, ez dut esaten, ez diot kentzen lehenagoko garaiari dena, ez? Baino, bai, hori eman zen, estatuaren apostu itzela, ez? Beldurra, izua, minaren bidez, ba, saiatzeko, ba, pertsona horiek, ingurukoak eta oroar ezkera batzalea apurtzen, suntzitzen, eta orduan izan da oso latza, oso latza. Zuke, orduan bizi izan duzu, zurtxiketa horren prozesua, bai, esan dezagun. Bai, bai, bai. Eta gainera, lekuko. Bai. Zeren azkenean, abokatuek daukazue harreman zuzena, bai, barruan dauden presoekin, bai, familiekin, bai, zuek zarete lekuko, zuek entzuten dituzue entzun beharreko guzti horiek. Bai, eta askotan familiei esaten etzaizkienak. Bai, guri, bueno. Familia babestu nahi horretan, bai, edo mina egin nahi ez horretan, edo, bai, ez? Bai, egia esan, bai, oso egoera gogorrak bizi izan ditugu. Nik egola, ez dakit, presenteago ditudana, pues, psikologikoki krak egin duenean jendea, pues, egoera horiez, espetxeak ez duen ere onartzen kanpoko psikologo bateke tratatzea, ez egon modurik, eta dudan, egin izan dugu psikologoarekin egon, jeitzi presoarekin egon, kontatu, osea, saiatu triangulazio hori egiten da astero, astero, mila kilometro egin pertsona horrekin egoteko eta saiatzeko, ez dakit, bueltatzen zegoen egoera horretatik, edo, bueno, batzutan ahal izan dugu, pues, nikaia dios oso buruan daukat koto altzu gure hemena, ez? Eskatu zuela laguntza eta saiatu ginen, baina ez genuen lortu, ez? Ba, eskapatu zitzaigun. Baina egoera horiek nik uste askotan isolamenduak eraginda, askotan ere, pues, oso babestua dago jendea, eta bon, horregatik oso fuerte da presoak, eta baina batzutan, pues, olako zigorra hundiak, pixka desesperantza bilatzen dutenak eta ba, batzutan topatzen dute, ez? Eta horrean, horiek izan dira momenturik gogorrena. Far batzu bere egin ditugu, eta historia politak ere baditugu. Bale, eta horiek gordetzea, komeni. Bai, salantzari gabe. Historia peltzonetan ere, une horiek gorra behar dira. Bai. Zuk aipatu duzu, sartzen diren egoera horretan iritsi daitezkela, ba, soko horietara eta, karo, atxiloketa eta lehenengo gauza ja baditugu bosteguneko inkomunikazio bai, momentu hori bai, non gainera inpunitatea dago bertan bai, ez dakizu nork zer esaten dio, nork zer egiten dio bai, ezin duzu horiek dira hortik hasita ja hori da burua hori izan da zalantzari gabe okerren eraman izan dio honen ikabidez, ez? Azkenengo garaietan goizaldeko ordubietan entzuten duen telefonoa, ze hori zen errealitatea, goizaldeko ordubietan telefonoa jo, eta bazen ekinen zakanpatzen zen. Eta orduan, nik gogoratzen dut fisikoki, nola igotzen zitzaidan, urdaia gora. Ja, sustoa telefonoa, baina urdaia gora, ez? Basit nik hilako zetzetorren, ez? Eta pum, azten ziren atxiloketak, baina atxiloketak gogorak ziren, baina bazen ekinen zekartzen zuen horrek, ez? Eta gero, familiarekin egon, eta familia galdetzen zizun, eta niko goratzen askotaz egin nila familiari. Bueno, ezin dugu deus egin egun hauetan, ez dugu deus jakingo, pentsatuko dugu ezaiela gertatuko, azenekien positiboki gertatuko zitzaiela, ez? Eta momenturen batean, ba, esan beharko zen nila familia hori, ba, bai, gertatu zaie, eta oso latxe zan da, eta uzan da, baina hori ezin lagundu, jakitea jende horri zer gertatuko zaion. Eta gero, bus, bukaerako garaietan ere, izan dira gazteak, militante, oza, segiko militanteak, gauzoetako militanteak, esan ez dut ez zirela jendea bereziki prest egon zitekena olako egoera bat aurrenteko, edo, bai. Eta oso gazte jendea eta kriston txikizioak egiten zizkietenak. Orduan, hori izan da, gozarik ezin laguntzea, eta pues, portut esan zela den ikaiketa bai ez konturatzea horren argia. Horren argi zela dena, eta horren egidea. Asiera zela dena, mediko. Eta ezin horrek
Buah, azkenean egiten, eragiten dizu, azkenean claro, eragiten dizu. Claro, inkomunikazio hori bukatu eta zuekin harremanetan daude, bai. Eta, claro, hasi zaitezkezu defentsa bat prestatzen, baina gainera dituzu zailtasun pizkatasun. Batetik, badakizulako ja, Auzitegi Nazionalak, baduela markatua. Bai. Ez? Bai. Hortik ateratzea oso zaila dela. Bai. Eta ze impotentzirekin hasten da abokatua lanean. Askotan ere, egoten zara bereiekin galdetzen diezu eta, bueno, eta ze eta deklarazio dizut eta bai, eta epailearen aurrea ez ziguten usten azkenengo garaia luzeetan, igual 97tik nik ez dut atxilotu bat epailearen aurrean asistitu. Ze hori ere galerazten ziguten, kanpoan geratzen ginen. Batzutan bidali gaituzte baita auzitegitik kanpo kaldera ere, kale gorrira, eta bat, lortzen zenuenean azkenean edo kalabozoan edo espetxean presoarekin egoten, ba, bueno, pues, kontatu ze gertatu den lagundu ateratzen jendea oraindik zegoelako salatuta errealitate horretan lagundu ateratzen eta jakiten, ez, zer dagoen bere kontra eta askotan topatu horrekin, pues, deklarazio itzela bere kontra, lagunen kontra eta hasieratik kontatzen zizun jendeak kontatzen zizkizun deklarazioak eta hasieratik kasu batzuetan ez du gureak egin du. Ez dago deus egiterik, ez? Bueno, bai, egoera kontrolatu samarrak. Ikusten duzunean izki bat eta dituzunean mila traba, zeren zeintzu dira zuen zailtasun handienak zuen lan aurrera atera litzateko. Pues Auzitegi Nazionalean tratatu gaituztela beti etxai moduan. Ja. Eta orduan horrela harremantzen ziren gurekin, ez? Gauza guztietarako. Kausa emateko, ikusteko kausa ikusten, osea, usteko kausa ikusten, emateko kopiak, tramitatzeko gure idazkiak, gure eskaerak, osea, normalean zuzenbidean araua izan beharko lukena, gure kasuan ja. Alderantziz, eta teorian estertzio izan behar lukena, gure kasuan araua. Hori, etxaien arteko harremana izan da, ez? Eta ez abokatu eta epaitegi baten artekoa, ez? Orduan, horrek zailtzen du dena. Eta askotan sendotasun juridiko osoa izan eta ferak galdu. Puntuak galdu eta jendeak izan. Igo horatzen dut, bat, nik defendatu nuen bat, mitiko bat, leporatzen zioten ekintza batean parte hartu izana, idatzi bat topatu zutelako, esan zutelako bere letra zera, eta hor kontatzen zuen ekintza nola egin zan. Baina euskara zegoen, eta ez da euskalduna. Eta ez da euskalduna, claro, ageriko froga dituzunean eta ezin duzunean. Bai, baina eske demostratu genuen, zaila da demostratzea bat ez dela zerbait, baina bueno, lortu genuen. Eta berdin dio, zigortu zuten esanez, euskara ez jakiteak, euskara ez jakiteak dela traba hori idazteko lehenengo pertsonan eta zuk egin duzulako. Itan pitziz. Eta hori supremoan berretzi zuten eta lan ikusten duzu, eta zesaten diozu pertsona horri no. Ez que ez du esburu ez guztanik ere, baina hola da Auzitegi Nazionala eta, bueno, kriston, guk ere egiten dugu koipe pixka bat, Hori, holako gauza guztiek ez eragiteko, gauza batzuk gehiago eragiten dute, beste batzuk gutxiago, baina ezkenean bai, eragin digute. Eta gero, dauzkazuen, Auzitegi Nazionalan dituzuen trabaz gain, anaia, zuk, dakizema mila kilometro, familiek egiten ditugu mila kilometroka dispertsioa dela eta, baina zuek ere, zuen lan egin ahal izateko, dituzue presoak, Bai. Zesanen dut, 700 kilometro mediako erradio batean? Bai, hola da. Media, ari naiz. Bai. Zuen lana egin aletzateko? Bai, batzutan egin izan ditugu kalkuluak, Eta... Kau, nik gutxi gora behar, badaki zenbat kotxe izan ditudan eta zenbat kilometrokin utzi dudan kotxe bako. Eta duan batzutan egin ditugu kontuak eta ez dugu horatzen zehazki, baina nik ez dakit zenbat buelta eman dizkidan munduari. Pilla. Euki dut, erabili izan dut bost kotxe, o bost pasei kotxe, eta guztiekin egin du lareun mila kilometro gutxi gora bera. Ateratzen dira, da, kilometro, bai, ikaragarri pilla. Horri gehitu behar zaio, kilometro guztietan egon den
arriskua. Bai. Suerte izan dugu, oso estripu gutxi izan dugulako abokatu hau, nik izan dut bat. Kogoratzen dut beste Arantzak eta Txema egiten dut beste bat, o beste pare bat. Gutxi, egia esan, bai, ruleta horretan suerte izan dugu. Eta gero, beraien artean ere, bai. Karo, isolamenduan egon, edo isolamenduan egon gabe ere, karo, zimaz, preso ditugu, irureunda, gaur egun, berreunda irurogeita hamar. Bueno, bai, da. Bai. Eta, takitzen ba gartzelatan, bai. Berroita piko gartzelatan banatua, Claro, gartzela bakoitzan, ez daude egon daitezkeen 6-8 amarrak elkarrekin. Ez. Modulo bakoitzean, bai. Asko jota beste batekin egon daitezke. Bai. Horregatik da, sakabanak eta da, urrun egotea, baina sakabanak eta da, beraien artean sakaban urte egotea. Eta gaur egun badugu arazo larri bat ikuspegi horretatik emakume presokin. Claro. Gutxiago dira, beti zapalduagok espetxean, beti gizartean bezala zapalduagok, eta errezago bereekin maniobratzeko, eta duan emakume asko ditugu bakar. Eta nik askotan esaten dut, osea, gaizki azte mali marazara sentitzen behar duzu nori kontatu, eta guk behar dugu norbaitek esango diguna. Claro. Aizue, emakume hau gaizki dago, eh? Bai. Bestela, pues, gerta daiteke eskonturatzea eta bat batean pues, muturreko egoera batean topatzea. Ez? Eta gaur egun emakumeen egoera hori da. Preso, Euskal preso emakumeen egoera hori da. Oso bakarrik daudela, oso. Bai. Oso sakabanatuta eta oso bakarrik. Eta hori oso arriskutsua da. Gero badago guzti honetan, eta asko hitz egin, bueno, asko edo gutxienez, beste normaltasun batekin eta entzuten da gero eta gehiago kalean, eta beste ideologi politiko batzuk dituztenek ere, ulertzen hasia dira, badirela egoera batzuk, non ez da bakarrik familikoa espetxean duzula. Badire, aur asko, sakabanak eta hori pairatzen duten aur asko, ulertzen ez dutenak zergatik nire ama edo nire aita espetxean dago zigor bat jarri diotelako, baina ni ere ari nahi zigor hori betetzen, zigor horren parte. Eta hori entzutea da, ze aur horrek askotan... Eta oso egia da, oso eskutua egon den egoera. Horregatik, orain pixka bat ari da. Orain ari da. Eta orain ari den hontan, ze behar duzu? Pues botatzea likido pixka bat, hortzik. Sartuko nahi zen, bestela. Ja, likidoa besterik ez ditu, eh? Zenion, Amaia? Hori, orain azaleratu nahi izan dela, plazaratu nahi izan dela egoera hori, azten zara pentsatzen, azten zara konturatzen, eta zenean alako aldin baituzut, konturatzen zara oso ongi, ez? Azte buruan behin erobitan, zure semea alabari, esan behar diozu begira. Gaur ezin, azte buru honetan, ezin zara geratu nahi du nekin jolaztea joateko plazara, jaitsi behar dugulako, ez? Ai, aita, oama ikustera doa, eta horrek ilusioa ematen die. Baina sakrifikatzen dutena ere asko da, eta duan jartzen zaile ere egoera batean. Ez duten... Ulertzen ez, eta gainera zergatik han. Osea, gartzela zaila da ulertzea ume bat entzako. Baina han, Algezirasen, Huelvan, Puerton, eta duan hori oso garrantzitsua da. Eta gero, nera betasunean, ez egitze kontzertura ez, biza dugunako. Pues ematen dira, ematen du frivolidade bat, baina ume bat entzako ez da, eta duan azkenean nire desgraziaren erruduna gartzelan dagoena da, ez? Horregatik sakrifik, orduan, ez da, justo, ez da, zilegia umei hortik pasaraztea, eta hortaz aparte, kontatzen dute, osea, idei bakoitzaren gatik, gero, eskolan, astean zehar, espezatzen duten nekea, konzentrazio eza, eta baldatuta daude. Era bat. Baldatuta daude. Oso bidai luzeak dira, orduan, bueno, zorionez, egoera hori hasi da lantzen, hori galdetu behar dizu, nik uste hasi da laia. Eta inkontestablea da, ose, inork ezin dizu esan garai honetan, justifikatuta dagoenik egoera hori, eta egoera horrekin batera oso gogorra da ere aita ama helduena. Ditugun presoek daramatea debora asko espetxea, eta denbora hori guztia daramate urtea beretzen begurasoa.
Bai. Dituztena oraindik, bada jende asko ezin dituena, bidaiak egiten dituena, justun kosto fisikoarekin, baina jende asko bidaiak ezin dituena egin, ez? Eta hori ere, osea, zeinik justifikatu dezake gaur egun, ez? Zinismotik edo mendekutik ez bada. Bueno, esan duzu pixka bat aldatzen ari dela, eta argia piztuko dugu, argia piztuko dugu. Nik beti pentsatu dut, eh? Hogeita, ez da egiten bat urte dara matzaria laun honetan, eta egunero pentsatu dut, bueno, eguzkiatako. Bai, ez da. Bai, atateako du. Aterako du, bai, bai, bai. Hor jende asko dago lanean, zaudete lanean, eguzki atera dadin, eta aterako da, Maia. Bai, bai, aterako da, bai. Ez dut kazalantzari. Bueno, eta hemendik kanpo, Amaia, zure ofizioa alde batera utzi, eta afizioak badituzu? Baditu, bai. Ez dut kertea ondirik, eh? Osea, gustatzen zaizkit gauza batzu, ba, txerrendu zale, txerrendu la, zale, zuzuleta zalea gara. Bai. Eta... Eta nuze beran azul. Egiten dugu, bai, bai, aldunean, bueno, Danubione on gara hola, familia txerrendurekin, Garonan, bueno, gustatzen zaigu. Eta gero niri asko gustatzen zait irakurtzea, eta baina nire zaletasun handia enak, nik esango nire gara lagunekin egotea. Ba, eta nire zenea, hori da, ose, inbertitzen... Bizia baten dugu. Bai, inbertitzen, inbertitu behar bat, dudan denbora purra, inbertitzen dut nire familia txikian, nire zenea, bai, bai, horrek ematen du. Zuk sortu duzun familia horri buruz ari zara, baina suposatzen dut zure familia ere. Bai, ere bai. Lehen komentatu behazu, gainera kit bat zaretela, zuta zure aizpa, eh? Bai, hori da. Hori da, oso tarte gutxi daukagu gure artean, oso, osea, bera jaio zen larogeita, oi, irurogeita marreko iraian, da ni irurogeita maikako azaroan. Eta behak ja eskolan kurtso bat errepikatu zuen, eta orduan elkartu ginen. Eta elkarrekin egin dugu dena, elkarrekin hortzadarren, elkarrekin kuadrilla, eta elkarren ondoan bizi gara, kit bat gara. Bai, bai, edo zeinik esango zitzen, segun, ezagutzen gaituen edo zeinik. Ezagutu behar izkotarrak. Izkotarrak. Bizantzen zaigu. Oso bai. Aldik. Bueno, enik ikusten dut, ja, dena martxan duzuela. Duzuela, ez da? Jasta, bai. Orduan hori zegin behar diogu, pixka bat itxoin eta... Ez dakit taparen bat egon gote den hemen... Atero hande, kabaio grande da hori, eh? Bai, baina haundiegia. Bueno, jarriko dugu. Eta oso polita geratzen. Eta orain eginen dugun ara pixka bat hau jaso, maia jarri. Eta gerria probatu, eh? Euskaltzea. Bai. Edo amaiketako hartzea, o dena delakora. Amaia, hau ez dut sekula probatu eta probatu behar dut, eh? Baina lehenengo galdetu nahi dizut, badakit ez daukazula hola bola magikorik. Baina nola ikusten duzu hemendik aurrerako... Gertatzen ari diren aldaketa txiki hauekin, eta... Bueno, nik ez daukatu la konfidantza hondiegirik Estatu Espainoleko arduradun politikoek ba, erabaki zuzenak edo egokiak hartzen hasiko diela, baina uste dut ere gai batzuk jarri direla punto buelta ezin adien punto batean, ez akabanak eta gaixoei dauden presoak egoera hau gainditzearen beharra nola baite esateko gizarteak, eragileek, zenbait alderdiek puntu horretan jarri dute eta horri erantzun bat eman beharko dio Estatu Espainolak bai ala bai. Hori da nire esperantza, esain beste bapatean, ba, hori ez dakit kolpe bat hartuko duten buruan, baina bai lan guztiak izango duela azkenean frutu hori. Hasiko da isla hori edatu bat. Nik uste hasi garela ja, hasi garela. Duela urte, duela oso urte gutxi ez genuen espero izango bapatean entzutea, ez? Claro. Ba, gobernuko presidentak esaten duela, bai, honi heldu behar zaio eta beste modu bat ezin du behar zaio, ez? Eta hori entzun da lan asko eta salaketa asko den ezker, eta hortik aurrera jarraituko dugu, aurrera pausoak ematen zaukatzen txarik. Aurrera pausoak ematen jarraituko dugu, ba? Eta epe motzera badira, asko zobe, baina bueno, ez dugu japeina zita, ez gara jarriko ere... Gauzak ongi egin behar dira. Hori da, ongi egin behar dira. Ongi egin duzuna da gaurkoa, eh? Esaten duzu sukaldean ez zarela oso, baina gaur dintzat demostratu diguzu bai ez. Bueno, hau oinarrizko zerbait da, eta... Oinarrizkoa behar ditugu. Ba, mila esker, badakigu... Lan itzela daukazula, denbora asko kontzen dizun lana, baina eskertzen dizugu, gustara, eta eskertu behar dizugu ere tartutu hau. Oso bat nintzen duan, oso gustara honen. Ba, gure bai, eta zuek badakizue, gaurkoan Amaia Izko, datorren astean, not? Ba, badakizue, ez dutxik egin, eh? Aio! Horren probatuko dut, ale.